Pasaden otxearen 23an, Nafarroko Metaleko hitzarmenaren bigarren bileran sindikatu ezberdinak gure plataformak aurkeztu genituen eta azkeneko bileran hirugarrena martxoaren 16an patronala izan du da lehenbizko aldiz hitza hartu duena eta horiei erantzuna eman dien bilera eta ikusi dugu momentu egokia zela langileei horren berre emateko eta orain arteko negoziaketak ze eman duen informatzeko. Lehendabiziko hitzartze horretan, patronala lehendabizikoz egoeraren irakurketa katastrofista bat egin du, ezjakintasuneko egoera batean gaudela erranez, eta irakurketa hori baliatu zaitzakit dezala atzerakoiak diren planteamenduak egiteko. Iraunaldia adibidez bortz edo sei urtekoa planteatzen du, eta adibidez edozein soldata igoera solastua izateko iraunaldi horretara lotuta dagola. Modu berean, aipatzen du ez duela jardunaldia handitzeko planteamendua egiten, mino dagoeneko hitzarmenan malgutasuna regulatzen dituzten hainbat neurrietan sakontzea planteatzen du ere, adibidez, disponibilitatearen lan boltsa 100 orduetaraino handitzea, behinbekotasun tasa 125eraino handitu ahal izatea, eta bertzen horri batzuk ere guainikan sakonago aztertu gara direnak, bino bere mesedetara planteatzen dituenak eta inongo mesedea egiten ez diena langileriari. Baita ere, hitzarmenetikan desbinkulatzeko neurriak, desbinkulazio hori emateko errazasunak planteatzen dituzten neurriak magaineratu ditu, gehien bat azpikontratei eragingo zietenak, azkeneko lan erreforma horretan hitzarmen negoziatzen ari garen hitzarmen hau azpikontrata unitzei eragingo zielako, eta modu berean eskatu izan diogu bilera horretan bertan plantatu izan dituen neurri guziak idatziz erraztea sindikatui benetako balorazio bat edo eta sakonago baloratu alizateko, egindako kakotxen artean aportazio guzi horiek ahoz egin dituelako eta ez digulako inongo bitartekorikan erraztu. Baina aipatutako neurriak edo aipatutako atzera pauso horiek irakurketa egitea erraza dute gure aldetikan eta da ez dugula onartuko baliatzea egoera eta egoera larriak edo krisi egoerak langileen eskubideak murrizteko eta ez dugula onartuko horrelako egoerak inondik inora bertze behin ere langileek ordaintzea eta patronalak izugarrizko benefizioak banatzen segitzea dir publikoaz jasoz.